Hello, bonjour, good morning. So I want to say that colleges and Kanadako institutoen elkartean ere parte hartzen dugu mundu mailako erakundean eta nire aurkezpenean ea nonbaiten egon behar da nire aurkezpena out for two affinity groups that address ongi nire aurkezpena hortxe dago ba hasteko bi afinitate taldei erantzun nahiko nieke edo haien aritik jarraitu nahiko nuke ekitatea eta justizia aipatu dituztelako badago ere beste talde bat arreta jartzen duena ere gai hauetan beraz hori esan da kontuan izan ere ba hor webgune bat jarri dudala nahi duzuen informazio guztia hor ikusiko duzuela denbora gutxi dugulako eta tira ba irailan gure berri izango duzue gauza berria jartzen ari garelako martxan baina tira gaur pixka jo hauek esandakoaren aritik jarraituko dut eta erabaki dut galdera batzuekin hastea. Galdera batzuekin hasi nahiko nuke, zuei zuzendutako galderak dira, eta nahiko nuke zuen buruari galdetzea. Zer egiten ari zarete ekitatearen, inklusibitatearen eta inklusioaren alde. Badakigu askok buru gisa adierazpenak egiten ditugula, esan ez ba ekitatean, inklusibitatean, aniztasunean sinesten dugula, baina zertan ari gara. Eta zuentzate, zuen buruari erantzun bai? Iruditzen bazaizue, benetan zuen erakundean horren alde lan egiten duzuela, zeintzuk dira zuen KPI-ak? Dibertsitateari, berdintasunari, dagokionez zuen langileak, anitzak dira, dibertsitatea duzue, irakasleak, ikasleak, aniztasuna dute, aukerak eskaintzen dituzue, herritar zaurgarrientzat, zuen erakundeetan. Eta, kanpoko norbait, zuen erakundera, iritsiko balitz, nola erantzungo luke galdera hori. Hau da egiten duzuena, agerian dago? Eta espero dut aurkezpen honekin eta sentitzen dut oso laburraritu beharko dudalako, baina espero dut nire aurkezpenarekin pixka bat adierazea zer gehiago egin daiteken. Askotan, honetaz hitz egiten dugunean ez dugulako nahikoa egiten. Eta denok dugu azken batean derrigortasuna, laguntzen saiatzeko, oztoporiek desagerrarazteko, eta zertaz ari gara inklusibitateaz hitz egiten dugunean batira, hor badaude galdera batzuk, eta badakizuetako batzuk, goi mailako hezkuntza zentroetan lan egiten duzuela, baina zuetako beste asko, elkarteetako kide zarete, lanbide heziketako zentroetako kide, eta horregatik zera galdetu nahi dizuet. Iruditzen zaizuen mundu hobe bat sustatzen duzuela zuen erakundetik, bada indar positibo bat gizartearentzat? Baduzue izan nahi duzuenaren ideia bat? Eta hori guztia kontuan hartu behar dugu. Eta erantzunak ez baditugu argi, ba, horri buelta bat eman beharko diogu. Kontuan izan behar dugu, X belaunaldiak lan egin nahi duela mundua aldatzen lagunduko duen erakunde batean, eta hori ez badago sartuta zuen ikuspegian, agian ez duzue erakarriko zuentzat interesgarriena den ikasleen taldea. Zer gertatzen ari da mundu mailan? Jada gaur goizean, asko entzun dugu honi buruz, eta
Ez duke sartu nahi ere xetasun gehiagotan, badakigu zenbat arazo izan ditugun azken bi urte hauetan. Eta badakigu pandemian zehar egoerak okerrera egin zuela, jada diskriminazioa jasaten duten pertsonentzat. Eta nik horri deitzen diot arrakala handia. Eta badakigu emakumei gehiago eragin diela. Eta badakigu estatus ekonomiko txikiagoa dutenek eragin handiagoa jasan dutela, COVIDaren eragin handiagoa. Baina eragin diela gehiago ere enpleguari dagokionez, enplegu kopuruari dagokionez. Eta hor badaude ere garapen jasangarrirako helburuak. Herrialde kopurua 182 da munduan eta adierazpena sinatu dutenak ez dira guztia, baina sinatu ditugunen artean ere zertan ari gara. Inklusioaz hitz egiten dugunean, ezin dugu alde batera utzi nire herrialdean Kanadan gertatu zen belaunaldien arteko trauma bat. Gertatu zen esoile Kanadan, mundu osoko herrialde askotan gertatu zen. Tamalez, aurrak haien familietatik atera zituzten hezkuntza jaso ahal izateko eta horrela haien tradizioa, haien iragan, haien ezagutza tradizional guztiak galdu egin zuten eta askok horren trauma dute. Eta aur horietako askok jada ezin dute eskolan pentsatu. Eta hori oso mingarria da beraientzat eta horregatik guk hitz egiten dugu egiaz, adiskidetzeaz, benetan bizipen latzak izan zirelako pertsona askorentzat. Eta atzo jada baten batek aipatu zuen tailer batean hitz egiten zen herri indigenen hezkuntzaz eta hor uste dut lehenengo urratsa dela egia, hau da, aitortzea eta onartzea zer gertatuen eta hortik sendatzen has gaitezke. Eta nire iritziz hori da garapen jasangarriko 10. helburua. Hemen gauden gehien osinatu ditugu eta zerbait egin beharko dugu, ez da? Aintzat hartu beharko ditugu gure jokabidean. Gaztei buruz hitz egin nahiko nuke, gutxi hitz egin dugu gaztei buruz gaur. Eta lotuta dago ere pandemiarekin. Gaur egun inoiz baino gehiago sufritzen dute gaztek adimen osasuneko edo osasun mentaleko arazoak dituzte, badakigu suizidioa gero eta hedatuagoa dagoela, bitik batek pentsatu du suizidioan azken urte hauetan eta horrek eramaten nau 12. garapen jasangarriko helburura eta uste dut hori dela gaur egun kezkagarrienetako bat, gazteak etorkizuna direlako. Guztiek eta guztiok bermatu behar ditugu bizitza osasungarriak, denok sustatu behar dugu ongizatea. Eta hasierako galderetara itzuliko naiz. Zer egiten duzue zuek zuen erakundeetan ongizate hori sustatzeko? Kezkatuta zabete gazteekin eta haiekin kezkatuta baldin bazaudete? Ba, zertan ari zarete? Zer egiten duzue elkarri laguntzeko? Azterlanek erakusten baitute etzaila soilik gazteik hartatzen. Ikusi dugu gure lankideek ere horrelako arazo dituzela eta zein lankide bat baino aproposago laguntzeko horrelako arazo ditugunean esparru hauetan. Desberdintasun handiak ditugu gaur egun mahai gainean eta ezin dugu beste alde batera begiratu. Aurre egin behar diegu ezagutzen ditugun sistemei, onartu egin behar dugu hor daudela eta ikusten badugu diskriminazio bat dagoela, atxeden aldia egiten denean edo ardo bat hartzera goazenean diskriminazioa gertatzen dela ikusten dugunean zer egiten dugu? Zerbait esaten dugu, gure ahotsa baliatzen dugu?
zerbait esaten dugu gure erantzunkizuna da zerbait egitea eta ekarpen bat egitea baita ere hezkuntzaren munduan. Baina badago berri honen bat ere. Gure ikastetxeetan ikusten dugu aldaketaren motor izateko ahalmena dugula. Pentsa zer nolako mundua edukiko genukeen, lanbide heziketako erakunde guztiek ekitatea, inklusioa, lehentasun gisa hartuko balituzte haien erakundeetan. Eta garapen jasangarriko helburuak eredu gisa erabiliko balituzte eta bere buruari galdera hauek egingo balizkiete. Adibide batzuk aipatuko ditut, hau da nire herrialdea, Kanada, eta ikus ditzakezue morez markatutako puntutxo batzuk, agian irudituko zaizuen moskitoa direla, baina ez, hor ikus dituzue nire 700 lankideak. Eta zergatik erabiltzen dut irudi hau? Ba, erabiltzen dut adibide batzuk eman ditudalako, eta adibide horietan ikus daitekelako zer egiten aritu garen, ba, inspiratzeko. Eta agian zuek kontatu iezadakezu ezertan ari zareten horrela elkarrekin ba gauzak hobeto egiteko aukera izango dugolako. Irudi horri begiratzen diogunean, geolokalizatutako irudi bat da, bide batez esan nahi nuen, Kanadan postakodea sartuta ikus dezakegu gure eremuko delegazioak non dauden. Kanadiarren 85% bizi dira gure kampusetako baten batetatik 50 km/h. Zuetako askorentzat agian asko izango da eta beste batzuentzat gutxi, ez da, distantzia txikia. Guretzat zer dira 20 minutu autoan eta herri indigenen 86% gure kampusetatik 50 km/h radioan bizi dira. Eta arro esaten dugu, bagarela, bigarren mailako hezkuntzako sistemarik irisgarriena. Eta gure gana gerturatu nahi duen orori harrera egiten diogu bere iragana, bere jatorria dozein dela ere. Eta badakigu hori komunitate indigenetan bizi diren emakumeentzat, urruneko komunitateetan bizi direnentzat, eta hori estatistiketan ikusten dugu, badakigu, baudela, lanbide heziketako zentroak, politeknikoak, eta horiek badirela, benetan lehentasun bat, horrelako eremuan bizi direnentzat, horrelako eremuan urruneko eremuetan bizi direnentzat, baita ere langileentzat, haien gaitasunak hobetzeko. Unibertsitatera joaten direnak ere badaude noski, baina asko joaten dira lanbide heziketako zentroetara. Dena den baitugu ere estatistika kezkagarriak. Lanpostoa pandemian galdu zutenen 10%ek erabaki zuten tira, estatistika bada pandemian aurrekoa. Langabezian garatu ziren 10%ek erabaki zuen bigarren mailako hezkuntzara itzultzea. Eta hori niretzat ez da berri ona. Zer gertatu da beste 80% horrekin? Langabezian garatu den beste 80% horrekin? Zertan egiten dugu kale? 80% hori erakartzeko orduan ez gaituzte ezagutzen, beldur dira, onartuko ez ditugunaren beldur dira, eta zer egin beharko genuke 100%ak nahi izan dezan gugana itzultzea, birziklatzea. Zer egiten dugu eta zer egin dezakegu leku aldatutako langilei babes eskaintzeko. Adibide bat emango dizuet, bada politekniko zoragarri batena, eta bertan mikrokredentzialak txertatu dituzte. Zer dira mikrokredentzialak? Batira, ikusten ari gara Kanada osoan. Gobernuak iragarri du mikrokredentzialak edatzeko laguntzak emango dituela, eta
Hemen badago zerbait divertigarria. Eta da denak oso animatuta gaudela, agian mikrokredentzialen terminori berria da, dola 5-6 urte hasi zirelako horrelakoa martxan jartzen, baina egia esan, lanbide heziketan betianek eskaini izan dira ikasturtea baino motzagoa diren ikastaroak. Baina horrela izendatu ditugu orain eta horretan lanean ari gara. Beste alderdi bat, ikasle indigenen babesarekin lotutako, guretzat hori oso garrantzitsua da. Iruditzen zaigolako adiskidetze prozesuan funtsezkoa dela. Eta adibide bakar bat, emango dut. Adibidez, guretzat, adiskidetzean, ezinbestekoa da hizkuntza bizi berritzea. Eta, baditugu, hainbat ikastetxe jada gure herrialdean hizkuntza indigenetan irakaskuntza ematen dutenak. Ez da perfektua oraindik, baina urtez urte ikusten ari gara gero eta gehiago direnak hizkuntza indigenak eskaintzen dituzten zentroak edo ikastetxeak. Eta interesgarria da ikustea nola pertsona ez indigenak ere animatzen diren ikastaro horietara. Badokagu zentro bat nahiko berritzailea dena, frantsesa irakasten duena funtzean, ingelesa hitz egiten dutenentzat, eta erabaki dute ikastaroan frantsesa irakatzeko zietela ingelesa hitz egiten dutenei, baina ezagutza indigenei buruz hitz eginez. Oso aproposa da, batez ere, herrialdeko, iparraldeko eremu horietarako, eta eskuz esku lan egiten dute herrialdeko iparraldeko komunitateekin, herrialde indigenekin. Bestalde badago arrazarengatiko diskriminazioaren auzia eta badakigu gure kideetako batzuek berariazko ikastaroak egiten dituztela, privilegioari buruz, intersekzionalitateari buruz, boterearen banaketari buruz. Eta ezingo nesartu adibidetan, baina tira, adibide guztietan ikusten dugu, badugula adibidez buletin bat, arrakasta kasuen berri emateko, ez da? Eta baita ere, emakumeak aipatu beharko genituzke, emakume pertsona ez binarioak, transgeneroak, eta adibide bat horrekin lotuta lehen jo hauek aipatu duenarekin bat datorrena, ez da? Aipatu ditu ogibideak eta ikusi ditugu, hainbat estatistika zeinaren arabera emakumeak ez diren ogibide batzuetan sartzen eta soldata oso ona irabazteko aukera izango lukete. Katagan ikastetxean, 12 asteko programa bat garatzen ari dira emakumeak arotzeria bezalako ogibideetan sartzeko, argindarrarekin, automobilgintzan lan egiteko, esploratzeko aukera dute eta gero erabaki dezakete ea jarraitu nahi ote duten ogibide horietakoren bat ikasten. Askotan emakumeek ere ez baitakite zer gaitasun duten arlo horretan, ez da, eta badakigu ez dagoela generorik ogibideetan, baina tira, hori horrela da. Ikasi egiten dute, badutela gaitasuna hori egiteko. Eta, garapen jasangarriak aipatu gabe, ez nuke aurkezpenik egiteko aukera izango. Beraz, inklusioaz hitz egiten dugunean, berdintasunaz, ekitateaz, helburu guztiak oso lotuta daude printzipio horiekin. Eta guk 4., 5., 8., 10. Eta 13. Erabiltzen ditugu gure erakundean. 17. ere, noski. 17. lotuta baitago guk egiten dugu lanarekin. 5. genero berdintasunarekin du zerikusia, 10. desberdintasuna murriztarekin. Eta guri iruditzen zaigu oso garrantzitsua dela. Eta hemen gauza bat falta da. Eta batzuk esango duzu, zerbait falta da? Ba, tira. 182 herrialde sinatzaile dituzte garapen jasangarriko helburu hauek. Eta
Zer falta da? Zer falta da garapen jasangarriko helburu hauetan pentsatuko duzue askok? Ba, zer falta da? Zahartzea. Inork ez du hitz egiten zahartzeaz. Arazo handia da, agian Afrikan ez, baina munduko gainerako herrialde gehienetan arazo handia dugu zahartzarekin. Duela egun pare bat, Eusko Jaurlaritzarekin hitz egiten nuen eta esaten ziaten baietz arazo handia dela. Nork zainduko ditu? Adibidez, ba, adinekoak ez da, badakigu, robotak daudela, baina ezingo dute dena egin, ez da? Eta hori horrela izan dare, ez da, agertzen garapen jasangarrirako helburuetan. Bestalde badago polarizazio sozial bat, gero eta handiagoa dena. Eta egunero ikusten dugu horren adibideren bat, ez da, irratian entzuten dugu, dagoen gizartan gero eta polarizazio handiago bat. Eta nire iritzi zorio solotutago ekitatarekin, inklusioarekin, eta hor badago hirugarren faktore bat. Eta lotuta dago herrialde indigenen adiskidetzarekin. Badakigu, ez garela herrialde bakarra, herrialde indigenekin, baina garapen jasangarrietarako helburuek hitz egiten digutenean ekitateaz, berdintasunaz, ba, zer gertatzen da herri indigenen kasuan, ba, are larriagoa dela. Gu iritsi aurretik zaudelako lurraldean, ez da? Eta bada garaia gai honi beste modu batean heltzeko. Hasieran eskatu dizuet galdera batzuk egiteko zuen buruari eta agian zu irakaslea izango zara edo administrazioko langilea. Eta, agian, gure buruari egin behar dizkigun galderak ikasketa plana garatzeko orduan, edo zerbitzuak garatzeko eta eskaintzeko orduan, ba, kontuan izan behar dugun norentzat diren, norentzat diseinatzen ditugun. Aukerak sortzen ari gara guztientzat? Irisgarria da programa hau? Hau da, irisgarria da hiri ingurunean edo landa ingurunean bizi direnentzat? Programa batek soilik hiri eremuetakoei erantzuten badie, ba, hor arazo bat dut. Irakaskuntza programan malgua da? Hau da, emakumeek adibidez lanaldi osoan lan egiten badute, semelabak zaindu behar badituzte, etxea zarduratu behar badira, edo, badakitaz nukela esan beharko, baino senarra zarturatu behar badira, ere, edo senarra zaindu behar badute, badute aukera horrelako ikastaro bat egiteko? Eta gero internet. Internet irisgarria da? Pandemian ikusi dugu, Kanadan ere, ba, eremu batzuetan benetan zailtasuna zituzela internetera sartzeko. Eta ikasleetan ba, driving deritzonak egiten ziren eta hori badira, ba, autotik bertatik ikus ditzakezun filmeterako erabiltzen diren formulak, ez da? Ba, guke antolatu gonen horrelako zerbait internetarekin, behar zuten guztia deskargatzeko aukera izan zezaten. Horrek badu badu zentzua, ala ez, agian beharko duguna da, ba, interneterako sarbide onak bermatzea lurralde osoan, eta gobernuak konpromiso hartu du abiadura handiko interneta herrialdeko eremu guztietan edukitzeko. Eta gu pentsatu dugu horrekin ez dela nahikoa, oinarrizko zerbitzu bat delako interneta gaur egun. Eta beste gauzatxo bat, guk daukagun programa irisgarria da adin handiagoko ikasleentzat? Gure herrialdean bada gauza bat gaizki egiten duguna, eta ez pentsatu ez dudanik nire herria maite, baina kritikatu egin behar dut. Aurrera egin dezan ere, ez da? Kanadan baditugu programa batzuk, eta mailegoak egiten ditugu programa horien arabera, eta horretarako mailegu horiek erabili izateko 30 urtetik gora izan behar dituzu. Baina zergatik? Zergatik jartzen ditugu adimuak nahi baldin badugu guztiontzat eskuragarri egotea, ez du zentzuri? It has to change. Because hori aldatu egin behar da, ezin bestean. Ze ez litzateke diskriminaziorik egon behar bazerkeriarik adinagatik. Eta planteatu beharreko azkeneko galderak dira, nortzuk dira
Gure gelak ordezkatzen dituzten ahotsak, guk erabiltzen ditugun materialean, material didaktikoan, emakumeak ikusten ditugu, indigenak ikusten ditugu minorietako kideak, orduan zergatik erabiltzen ditugu liburu hauek. Liburu horiek osatu egin behar ditugu edo erabiltzeari utzi, bestela ikasleek ez dituzte beren buruak bertan islatuta ikusiko, edo binarioak bitarrak ez diren pertsonak seguru sentitzen dira gure kampusean, badute hitz egiteko leku bat, eta hori oso garrantzitsua da, eta beste 11 galdera ere bai, gure programak benetan sortzen ditu lanak ahulak diren taldeentzat edo getoetan jartzen dituzte. Agian programa aldatu egin behar dugu, zerbait desberdina eskaini ez dadin geto bilakatu ze trebatzaile gisa, ezitzaile gisa guztiak eraman beharko gintuzke galdera erraz horietara, simple horietara, aldaketa positiboari gara eraikitzen munduarentzat. Guretzat garrantzitsua da etorkizunarako prestatuta egotea. Nire erakundeak 50 urte beteko ditu aurten. Eta 50 urte betetzen ditugunean nolako baiteko jakituria bat dugu, ez? 50ak bete baino urte bete lehenago erabaki genuen erronka bat heltzea, gure gobernuak antolaturiko erronka bati heltzea. 50, 50 erronka izena du, hau da. Goi zuzendarien 150 eta administrazio kontseiluaren 150 emakumeak izan behar direla eta beste 50 emakumeak, hau da, berdintasuna egon behar dela. Eta 120ak izan behar du hainbat taldetakoa. Eta poz handiz jakinarazten dizuet, guk sinatu egin genuela konpromiso hori eta lortu dugula. Laster izango ditugu hauteskundeak eta espero dut ura betetzen jarraituko dugula eta bestela aldaketak egin behar ditugu. Goi zuzendarien artean 140 goi zuzendarien artean pixka bat zertxobait behar falta da gutxi ordezkatutako taldeen 150 horretara iristeko. Eta zergatik, gero eta anitzago hobeak izango gara erakunde gisa. Horrek esan nahiko baitu, benetako ordezkaritza egingo dugula, eta gai izango garela gure komunitateetako jendearen zerbitzura jartzeko. Beraz, nik zuei planteatzen dizkizu edan galderak hauek dira, zuek prestatuta zaudete, eta ez badala zer falta da. Nola lagundu diezaiokegu elkarri, nola ekin bidaia kolektibo honi, mila esker.